Aiala Serrano Riomiera taldeko txirrindularia gaur irabazle bere mailan 23 azpiko mailan Euskadiko txapelduna eta zorionak konta iguzu lasterketa juneekin batera eta nola izan da, nola ikusi duzu lasterketa? Bueno, lasterketa zian 3 buelta zirkuito bati, nun igotze genuen nun bezala igoera bat bastante tendidoa, eta nik uste karrera bastante lasaia izan dela. Bigarren bueltan metako paso negia da selekzionatu indeula pixkat karrera, baina ez da ino ajun azkenen, eta gero buelta hortan Laia Puig de Fabregas arrankatu, inorrek ez du segitu, eta hortik ja dena azkeneko repetxon deziditua, eta sartu gehan bezala meta. Lasterketa honetan, zure helburua zen Euskadiko txapelketa irabaztea, ezta? Bai, gainekin juniorretan taula maila handi gozeola, eta horrekin baita jolasten, baina burua galdu gabe asko, ze azkenen zatika eulen bezalako ekipok azkenen handik zian, eta sub-23ak izan da altzuen zerbaitin, eta azkenen altzitzaigun karrera jun, eta behintzat bi gauzak bigilatzen egon geha, baina bai, helburu printzipala izan. Zorionak eta eskerrik asko. Zuri.